Lotxe eta lotxen egunerokoa. Lagunok, segulako nahazpila sortu dute etxean. Aurreko astean elkarrizketa batean gezurra esan nuen. Eta orain jende guztiak uste du Odei jazz asmatzaile famatua naizela. Aizu axolaz bazaizu, argazki bat aterako dugu nire iztarranerako, bai? Ea horrela jarraitzaileak igotzen zaizkidan, bai? Orain asmakizun bat egiteko konpromisoan sartuta nago. Eta azkenean lotxi kontatzea erabaki dut. Ezin nuen gehiago. Gezur txiki bat besterik ez izan. Gainera, aurkitu dugu asmakizunaren arazoa konpontzeko bidea. Tatxan! Begira, potx, makina lantegi baten gaude. Makina lantegi batean? Zer, ez zaizu ona iruditzen ara. Hemen asmakizun eta makina pila badaude. Iruditu zaitu inspirazio ona izan ditekela zure asmakizuna nola egin kontxatzeko. Nerea Izaskun eta Xabi Zaunek uste duzue hau dena sinetsiko dutela? Ai ama, tira, erantzun guztiak ikusi nahi badituzue, badakizue, betiko lekuan. Makusi. Potx eta lotx, ikusi, makusin.